Gizarte zerbitzuak herritarren behar izanei erantzunez. Lekitoko auzoak berritzeko pausoak hasi da ematen udala. Bono denda kanpaina martxan dago. Ikerketa botanikoa eginda Garraitzirlan. Astebururako zaparrada trumoitsuak eta olatu handiak. Batzuetan badaude lekitarrak, printzipioz ospitalizaziorik behar ez duten arren, Osakidetzako profesionalen balorazioaren arabera, norbaiten zaintzapean egoteko beharra izan eta zaintza hori egiteko inorrez dutenak. Hau kontuan izan da, Uribarre Nabaroa egoitzak, ambulatorioak eta Lekitoko udalak hitzarmena sinatu dute, egoera horiei irteera emateko eta herritarrari errekuperatu arte, erresidentzian egonaldi laburra izateko aukera emanez. Egoera bakoitza aztertu ondoren, eskainiko da hitzarmen honetan arautzen den zerbitzua. Beti ere, larrialdi edo premiazko egoeran dagoen pertsonari bideratuko zaio. Eta berau beste baliabide egokiago batera bideratu ezin denean eskainiko da. Beraz, egoitzako ingresua aldi baterakoa izango da. Basoaldea, Antiguako Ama, Karmengo Ama eta Baso Txokaleak berrizteko pausuak hasiak dira. Kale hauetan besteak beste, irisgarritasuna, inguru giroarekiko konexioa eta urbanizazioa bera hobetu beharra dago. Auzokideen eskariari erantzunez, hobekuntza hauek posible egingo dituen proiektua idatziko da lehen pauso bezala, eta ondoren proiektuaren exekuzioa burutuko da. Proiektu hauek aurrera eramateko, auzokideekin harremana mantenduko da honen inguruko ekarpenak egin eta haien parte hartzea bultzatzeko. Urbanizazio berrien proiektua idazteko lanen proposamenak aurkezteko epea bukatu da. Proiektua idazteko 3 hilabeteko epea egongo da eta ondoren berrurbanizazioak eraikitzeko pausoak ematen jarraituko dira. Bueltan da berriz, Lekitoko bono denda kanpaina. Gaurtik hasita, herriko hainbat dendatan erosketak egitea merkeagoa izango da, Kitxo elkartea, Lekitoko udala eta Lea Artibai garapen agentziaren elkarlanari esker. Helburua da Lekitxoko kontsumoa handitzea. Lekitxarrok, Lekitxon erostia. Gaur hasi da bono denda kanpainia eta 15 euro gastatzen duzue eta 10 pagaten da. Bono bakoitzeko 5 euro aurreztu ahalko dituzue. Guztira 906 bono egongo dira eskuragarri kanpainarekin bat egiten duten komertzioetan. Pertsona bakoitzeko 2 bono hartzeko aukera egongo delarik. Eskaintza hau abenduaren 14 bitartean mantenduko da. Eta gogoratu, Lekitxon erosi, danok irabazi. Lekitxoko Garraitzirlak parke arkeologiko izendapena lortu zuen duela hilabete batzuk. Azken urteetan Lekitxoko udala eta Atabaka elkartea, Arantzadi zientzia elkartearen eta Bizkaiko Foru Aldundiaren elkarlanaren ondorioz. Garraitzirla balioan jartzeko helburuarekin lortutako izendapen hau jaso ondoren, orain uhartearen inguruko txosten botanikoa eginda. Lan talde bat sortu gendun, biologo batzuk, mendi ingenieri bat, arkeologoak, arantzadiko arkeologoak, ornitologo bat, arrainen aditu bat, eta neuke koordinatzaile moduen. Eta horren hausnarketan ondorioz, txosten botaniko osatu dugu hori, zehatz jakiteko zer dauen flora fauna aldetik. Bertan aurkitzen den landaredia batasunaren intereseko habitata bezala izendatuta dago. Bokazinoz da Mediterraneoko baso bat, artadi bat, baina Kantauri itsasuen da. Eta horre haitxe ditzen da, Kantauriko artadia. Horretaz gain, gure ondarearekin lotutako beste hainbat alderdi aurkitzen dira bertan, eta parke arkeologiko ikurra izatean, hauek hobeto kontserbatzeko espazioa sortzen da, iraganeko aspektuak ikertzekoa eta gizarteari komunikatzekoa. Hori delata, txostenean parkearen ingurune naturala babestua egoteko beharra agertzen da.
irizpide horretan, islie banandu dugu bi zatitan, bi gunetan. Bata da, ize 5 hektaria inguru, ize gehiena, ezin izango da sartzea, da ezin izango da ezer eiki, eta naturari pakien itxi, eta beste gunien, da arlo kulturalen aztarnak arkeologikok eta dauzen lekuten, bisita bat eta ibilbide bat, hegoaldetik iparrera doien ibilbidea, alizeteko pasetie eta disfrutatea. Papá quiso que viajara por el mundo, algún día. Abominable. Lagun talde bihurri batek, yeti gazte bat aurkituko du Shangaiko kaleetan eta izaki magikoa Himalaiara eramatea pentsatuko dute familiarekin elkartu dadin. 4.800 kilometroko bidaia ikusgarria egingo dute Shangaiko kaleetatik elurrez jantzitako munduko txokorik altuen eraino. No, sea lo que sea, Shell, no. Confía en mí. Le Mans 66, 60ko hamarkada. Carroll Shelby, Matt Damon, autodiseinatzaile estatubatuarra, eta Ken Miles, Christian Bale, Britaniar pilotu eta ingeniaria eskusartze korporatiboen aurka borrokatzen ari dira. Lasterketa auto-iraultzaile bat eraikitzeko helburuarekin. Eta bere zeregina Ferrari bera desafiatzea. Somos más ligeros y rápidos. Y si con eso no es suficiente, seremos más canallas. ¡Vamos a hacer historia! Gaur hotz egin du, baina prezipitazio gutxi eta eguzkiaz gozatzeko aukera ere izan dugu. Arratsalde zelur maila 700 eta 800 metro artera jaitsiko da eta zaparradak sartuko dira. Datozen orduetan trumoitsuak izan daitezke. Bihar denboralea zakartu egingo da. Temperaturak pixka bat gehiago jaitsi eta elur maila 700 metro inguruan. Giro ezegonkorraren ondorioz zaparradak botako ditu eta ekaitzak jo eta kaskabarra egin dezake. Haizea ezatseginagoa izango da bolada oso gogorrekin. Itsasoan 5 metro inguruko olatuek eta marea biziek alerta laranja egoeran jarriko gaituzte. Zapatuan prezipitazio dezente espero dugu berriro. Ondorioz, abisu horian gaude prezipitazioengatik. Euria iraunkorra izan liteke eta litro asko pilatuko dira. Momentuka ekaitzak jo dezake eta txingorra ere egin dezake. Elurkota 600 metro inguruan egongo da. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango. Itsasoan oraindik olatu dezente eta ondorioz hemen ere abisu horia izango dugu. Domekan giro antzerakoa mantenduko da, baina zertxo baito betuz. Euri gehien arratsaldez egingo du eta zaparrada trumoitsuak izan daitezke. Temperaturak zertxo bait gora egin eta ondorioz elur maila 1000 metro inguruan kokatuko da. Asteburu petrala beraz, adi ekaitzarekin eta batez ere olatuekin kontuz. Alden neurrian asteburu ona pasa eta datorren asterarte.